Neri naturalki ateri zait, uste dut, hasieratik, bilaketa batean murgiltzea, ez? Eta bilaketa horretan murgiltzeak ekartzen du, igual, musikari desberdinagoa izatea, ez hobea, ez okerragoa, baizik eta pixkat desberdinagoa. Eta orduan nire gitarrak uste dut soinu hori daukala, ez? Pixka desberdina nahi izatearen gogo hori. Improvisazioa eta esperimentazioa nire musikan oso garrantzitsuak dire. Bai da abia puntu bat, kantua konposatzeko momentuan improvisaziotik hasten naiz. Improvisazio horietan etortzen zaizkit kantuen lehenengo txispa horiek edo konposizioen lehenengo txispa horiek, ez? Esperimentazioa behar dut, uste dut, nire burutaz ez aspertzeko. Argi izan nuen, edo nahiko argi errango nuke, euskara izango zela, nire espresatzeko erramienta edo, ez? Euskarak eta hizkuntzak
ematen digula plus hori desberdinak izateko, nahiz eta konposizioak eduki kutxo anglosajoi bat edo euskararekin egiterakoan eramaten zaitu beste espazio batera, eta uste dut hori guretzako ona dela. Modernitateari modu batean lotua egotea, onuragarria egiten altzaio, ez? Orduan beti ez dakit Amorantek erratzen zuen tradizioari traizio guztiz traizioa egin gabe, baina bai, bueltatxo bat ematea nik uste beti ona dela, ez? Sustraiak, bai, eramaten zaituzte, izateko modu batera ere bai, ez? Eta izateko modu horretan, dago sortzailea modu batean izatea edo ez, ez? Eta pentsatzen dut, beran eta Euskal Herrian sortu izana, eragina izan dutela nire sorkuntzan.